Aurreko tutorialetan ikusi dugu nola aukeratu helburuak eta edukiak euskara eskola baterako, eta nola planifikatu saio bat helburu horiek eta eskura dauden baliabideak kontuan hartuta. Hala ere, baliabidez ari garenean ezin dugu ahaztu gaurko testuingurua. Aldaketa teknologiko bizkorren eta etengabeko berrikuntzaren garaia. Teknologiak lana erraztu diezaguke, prozesuak arindu eta aukera didaktiko berriak ireki. Eta zalantzari gabe, azken urteotako garapen garrantzitsuenetako bat adimen artifiziala da. Beste edozein baliabide bezala, adimen artifiziala ez da berez ona, ez txarra. Nola erabiltzen dugun, zein helbururekin eta zein irizpide pedagogikorekin horren araberakoa izango da balioa. Adimen artifizialari buruzko ikastaro batean, ingeneri batek oso metafora argigarria erabilitzuen haren funtzionamendua azaltzeko. Demagun pertsona batek loro bat eramaten duela beti sorbaldan. Loroak pertsona horren elkarrizketa guztiak entzuten ditu, eta patroiak ikasten joaten da. Norbaitek egunon esaten duenean, egunon erantzuten du. Eskerrik asko entzuten duenean, ez horregatik erantzuten du. Orain, imagina dezagun milioika lagunek antzeko loroak dituztela eta loro hori guztiak elkarri lotuta daudela ikasten dutena partekatzen. Horrela, loroak gero eta eredu konplexuagoak eta askotarikoagoak ezagutzen hasiko dira, eta ikasiko dute egoeraren, tonuaren eta testuinguraren arabera modu egokiagoan erantzuten. Oso antzeko zerbait gertatzen da adimen artifizialarekin. Adimen artifizialak datu kopuru itzelak biltzen ditu eta algoritmoen bidez, patroiak ezagutzen informazio erlazionatzen eta gero eta erantzun zehatzagoak sortzen ikasten du. Adimen artifiziala destioak betetzeko gai den jeinu pedagogiko moduan irudikatzen badugu, hauxe izango litzateke galdera. Euskara irakasle gisa, zer eskagen izaioke? Aukerak ugariak dira. Adibidez, gai jakin bati buruzko testua sortzea gai egokirik aurkitzen ez dugunean. Lehendik dagoen testu bat egokitzea luzegia, konplexuegia edo taldearen mailara egokituta ez dagoelako. Jarduera zailei bat sinplifikatzea. Taldeak zailtasun bereziak dituenean, irakurtzeko ohitura gutxi, segurtasunik eza hitz egitean eta bar, ordezko prozedurak proposatzea. Adimen artifiziala laguntza altxoa izan daiteke, baina bakarrik zer eskatu eta nola eskatu baldin badakigu. Ikus dezagun adibide real bat. Eskaera hau egin diot adimen artifizialari. Ondoko gaiari buruz idatzitako testu bat behar dut. Adimen artifiziala eta giza garunaren garapena. Adimen artifizialak testu bat eman du erantzun giza. Baina ura aztertzean hainbat arazo agertu dira. Estiloa ez da naturala, ez da irakurterraza ere. Erreferente guztiak maskulinoak dira, ez dago genero ikuspegirik. Ez dago ezein maila zehatzetara egokituta. Bebi mailarako balioko luke? Benetan behar nuena asko zehatzagoa zen. Euskara eskola batean erabiltzeko testua, bebi mailako ikasleentzat egokia, kazetaritza elkarrizketaren formatuarekin, eta aniztasuna eta berdintasuna kontuan hartuko dituena. Baina adimen artifizialak ezindori guztia asmatu, ondo zehazten ezpadiogu. Adimen artifizialari ematen dizkiogun jarraibidei, prompt esaten zaie, eta emaitza onak neurri handi batean ondo diseinatutako prompten menpe daude. Prompton batek honako hauek izaten ditu. Adimen artifizialak hartzea guk nahi dugun rola, adibidez, erantzun euskararen didaktikan aditua bazina bezala. Erabilera testuingurua, hau da, nola egingo dugun lan, gure kasuan taldearen ezaugarriak, maila, profilak, behar garrantzitsuak, ohiko zailtasunak eta bar. Eskaera zehatza, argia eta irizpide baliagarriekin deskribatua. Ze produktu mota nahi dugun. Adibidez, adimen artifizialari buruzko kazetaritza elkarrizketa idatzi bat, bebi mailara egokitua. Ze tonu eta erregistro bilatzen ditugun, ze ikuspegi behar dugun, genero ikuspegia, aniztasuna, estilo dibulgatzaileagoa edo formalagoa, eta beste edozein baldintza garrantzitsu. Aurreko adibideko pronta elementu hori guztiak kontuan hartuta birformulatzean, emaitza nabarmen hobetu da. Orain bai, lortu dugu bebi mailarako kazetaritza elkarrizketa. Emaitza asko hobea izan arren, lana ez da horra amaitzen. Sortutako testua berrikustean, hau detektatu dut. Elkarrizketak nahi baino tonua oskoagoa du. Gramatikak atz batzuk agertzen dira. Beste eskaera oso zehatz bat egin dut. Idatzizko kazetaritza elkarrizketarako eredu bat behar dut. Eta hori jaso ondoren testua zuzendu dut.
Orain bai, badaukat behar nuen testua. Aurreko guztia, ideia nagusi batean laburbil dezakegu. Adimen artifiziala tresna indartsua da, baina berez ez da autonomoa ez da pedagogikoa ere. Hauen araberakoa da eraginkortasuna. Gure helburuen argitasuna, gure pronten kalitatea, eta emaitzak ebalatzeko eta hobetzeko dugun gaitasuna. Irakasleen ardura da adimen artifiziala ondo edo txarto erabiltzea. Funtzionatzen ez badu, erantzukizuna ez da tresnarena, erabiltzailearena baizik. Eta amaitzeko gogoeta labur bat proposatzen dizugu. Zertan lagundi ezazuke adimen artifizialak B-bateko talde imaginariorako prestatzen ari zaren eskolan? Aukeratu gutxienez ideia zehatz bat. Prompt egokia diseina dezakezu behar duzun hori eskatzeko? Zer egin mota ez zenioke inoiz utziko adimen artifizialari? Zergatik? Ze arrisku ikusten dituzu tresna horren erabilera kritiko edo automatiko batean? Eta orain partekatu zure ideiak ikaskideekin eta kontrastatu esperientziak. Eta orain ikus ditzagun tresna batzuk.